Kaixo egun on, gaur pizza bat egingo dugu. Pizza hau egiteko hurrengo osagaiak behar ditugu. Masarako olioa, gatza, ura eta irina legamiarekin behar dugu. Horretaz gain, beste osagai hauek botako dizkiogu. Tomatea, gazta, salchicha eta uraiazpikoa. Hauek dira eman behar ditugun pausuak pizza hau egiteko. Irinari, gatza, olioa eta ura bota. Ondoren guztia nahastu eta ondo amasatu. Masa eginda dagoenean 15-20 minutu itxarongo ditugu. 20 minutu pasa ostean amasatu eta forma emango diogu masari. Labea berotzen den bitartean osagaiak gehituko dizkiogu gure masari. Lehenengo tomatea jarriko diogu. Gero gazta botako diogu. Ondoren uraiazpikoa zatitu eta pizzari gehitu. Azkenik salchicha zatiak jarri. Bukatzeko pizza sartu labean 15-20 minutu. Badaukagu gure pizza eginda, onekin laguna!